Eta irribarre arraroaz begiratzen zidan, asko dakienarena eginez, eta horrek amorrazio pixka bat ere eman zidan. Zer uste du horrek? Eta joan egingo nintzela esan nion. Eta parkera eraman ninduen, txikia nintzenean askotan zurekin joaten nintzen parke berberera. Eta gogoan izango duzu, nola han urmael handi bat dagoen, ahate, beltxarga eta zahatz negarti batekin, ezta? Papertxoriak egiten ikasi nuenean, ara joaten nintzen uretara botatzera. Eta orduan, zuk esaten zenidan hori etzela egin behar, papertxori haiek molestatu egiten zituztela altxor bila zebiltzana atetxoak. Eta hark asko harritu ninduen, eta zuk urrezko eraztuna urazpian aurkitu zuen ahatotxoaren istorioa kontatzen zenidan. Gogoratzen alzara? Ba, urmael artetik gertu usategi bat ere badago, egurrezko errota bat ematen duena. Usoak etortzen badira, babeslekuren bat izan dezaten. Baina nik ez dut sekula uso batan sartzen ikusi. Beti dabiltza aurrek botatzen dizkieten ogi apurrak jaten eta horrela. Ba, amona, esaten izun bezala, usategi hartan sartu nintzen Martinekin atzo arratsaldean, eta hasieran ez genuen ezer ikusten, egurrezko etxetxo horrek leiho txiki-txikiak dituta. Orain zera pentsatuko duzu, usategi hori itxita egoten bada, eta inork ezpadaki zertarako dagoen parkean usoakara joaten ezpadira, nola eta zergatik sartu ginen gu barrura? Ba, Martinek hala nahi izan zuelako. Patrikatik alambre moduko ziri bat atera eta lapurrak telebistako filmetan bezala, kris, ateko sarrailari eragin zion eta atea zabaldu zuen nire harridurarako.